Kaixo ikusentzule adiskideok, eskerrik asko gure katea aukeratzeagatik. Hemen gaude berriro, Mirutegia telebista egiten dugunok zuei azken berriak emateko. Gaur Eusko Legebiltzarrak 20 urte bete ditu. Eusko Legebiltzarra Euskal Herriko erakunde bat da, baina Euskal Herriak baditu erakunde gehiago. Ikus eta entzun Mirutegiakook prestatu dugun bideoa. Euskal Herria, Europako hego-mendebaldeko herri bat da. Bi estatutan eta hiru administraziotan banatua dago. Ipar Euskal Herria, Frantziako estatuan dago. Bertan, hiru probintzia edo lurralde historiko daude. Lapurdi, Nafarroa Beherea eta Zuberoa. Hiru probintzia hauek eta Biarnok, Pirinio Atlantiarrak departamentua osatzen dute Akitaniako eskualdean. Ipar Euskal Herriko lurraldeek ez dute inolako autonomia politiko edo administratiborik. Hego Euskal Herria Espainiako estatuan dago. Bertan, lau probintzia edo lurralde historiko daude. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa. Lau herrialde hauek bi autonomia erkidegotan banatzen dira. Nafarroako Foru Erkidegoa eta Euskal Autonomia Erkidegoa. Euskal Autonomia Erkidegoa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa herrialde historikoek osatzen dute. Eusko Jaurlaritza eta Eusko Legebiltzarra dira antonamendu politikoaren organo gorenak. 1969an onartutako Gernikako estatutua da Euskal Autonomia Erkidegoa arautzen duen lege gorena. Euskal Autonomia Erkidegoko herrialde bakoitzak bere foru diputazioa dauka herrialdearen arazo ekonomiko eta administratiboak zuzentzeko. Udalerri bakoitzak bestalde bere udala dauka. Herritarren izenean udalerriko administrazioa zuzentzeko. Udala, alkateak eta zinegotziek osatzen dute. Kaixo berriro, zer iruditu zaizue bideoa? Politia ez da? Beno, has gaitezen lanean. Gaurko saioa, ohikoa baino laburragoa izango da. Mirutegian bilera bat baitaukagu. Horra hor, gaurko egitaraua. Jon legebiltzarreraino hurbildu da. Han legebiltzarreko lehendakariarekin hitz egin du. Anak Ibaibarriagako gazteen ekintza baten berri emango digu.